uda honetan izango ditugun hiru trainerak. Kristoren zerbait dute mutia gaur. Ez, Kristoren dugu. Hola jarraitzen bali badugu, dena konten bukatuko ditugu debaldi guzti. Nahiko nuke zoriondu zer. Trainer hori osatzea, bakagu talde potentia, ponentiak potentia, baita kanpoko jendia, eta nire ustez maila politan hartzea. Demoraldi hasiera nahiko gogorra izan da behintzat aurkarik maila txukun erabiltzen dute, baina arte, eta saiatu behar diketan nola egitzen, baina oraindik ematen ez, pixka puntu hori hartzen egia, ez? Helburu bezala nahiko duke hasiera baten behintzat hor eskotxan da hortanean, iruditzea eurako eskotxan da hortanean bat dinaga, honenekin gogoan latamenen, da horrek bataliatxo bat emango digula, eta saiatu behar dugu lortzen, eta ekoitia hortikan gora datorren guztia ongieto egia esan, iruditzea bakarrikan, gehiko giruakin eta elkarte egiten eta lan guztiakin, nahiko meritua da, urtetik urtea hemen egotia, eta entzide hori lortzen baina badugu eta ikusiko eta gungo jartzen baina jo, segura aski garaipen garantzitzen batea horten etorreko da. Bat ikusten da, azkenek urteetan uste dut, historia oso alto jarri dugula, Narriak urte asko mandilu goi hortan, bandera asko irabaziz, eta ja egiten den guztia ematen du gutxi dela, ez? Azken horren aipatzen nuen. Bosgarren urtia jarraian, Gipuzkoako traineru txapelketa irabazi dugu, hori kriston marka 5 urte jarraian Gipuzko bezalako provintzia batean, arraunan beste maitatzen den, eta beste lantzen den provintzia batean, 5 urte jarraian traineruak txapelketa irabaziak, eta ematen du ja hori dena gutxi dela, ez? Horrek ematen hau bildur pixka. Jendeak ez baloratzea, zelan egiten den, eta neska muti hauek zelan egiten duten, lortzen duten emaitza lortzen. Hiru espifaia aurkeztu zarete hemen herriaren aurrean, uda honetan izango dituzuten estropada guzti hauetan herria izango zutelako atzetik eta herriaren aurrean aurkeztea ere eskertzekoa da. Darko asteburu guzti hauetan seguro edukiko dituzutela, larun bat edo igande batzuk oso gogorrak izango direnak. Eutsi zugar horrik bereziki gaur bezalako egun batean, San Juan zua ospatzen dugun egun batean, sugarrare utzi behar dugu, esperantzari utzi behar dugu, zeren lana ondo egina dagoenean eta dena ematen dugunean, bandera irabazi edo ez, egin dugu ina guztiak eta horrekin denak pozitu ondo gara. Beraz, ez eman amorrik eta aurrera alda berezien.